Biharko egunarekin ostegunez arratsaldeko 4:00 abiatuko da korrika eta lehen kilometroaren protagonistak AEK Euskaltegiko egungo 6 irakasle izango dira. 4:00 egingo dute Amurrioko plazatik hasiera ekitaldia, Gaitina jendek gidatuta eta Neumak taldearen parte hartzearekin. Ondoren, mezua lekuko barruan sartuta Euskal Herrian murgilduko da Euskararen testigua. Gainera azken urteetan bezala Hamaika telebistak korrikaren 24 orduko jarraipen zerbitzua eskainiko du. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu gurean gaur korrika albistegiak eskainiko dizkizuegu. Arratsaldeon guztioi laster azalduko dizuegu zehazki, zein izango den datozen egunetako Hamaikaren programazioa, lehenago baina eguneko beste lerroburu batzuei helduko diegu. Gaur goizean bi lagun hil dira Zaldibian, etxean izandako gas isuri baten ondorioz. 10 semeak ziren hildakoak eta beste pertsona bat aita Zumarragako ospitalera eraman dute. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, ezbeharra goizeko 6:30 inguruan gertatu da Santa Fe kaleko etxebizitza batean, Beko solairuan, Estitxu Mujika Zaldibiako alkatea. Badirudi, sukaldean duten kaldera izan dela egoera eraginduna, oain haidi aztertzen, ea gas hori edo hor gertatuan erreketan monoxidoa sortu ote da, hoi haidea aztertzen. Ez da, sute bat ez da izan, baina, hoxe haidea guain aztertzen, baina ematen duenez, sukaldean dagoen galdara izan da. Bestaldetik Begoñako hilerrian aurkitu du Arantzadik, Euskal Herriko 1926ko gerrako hobi komun handiena. 46 aurkitu dituzte bertan eta horitatik 42 orain arte desagertutakoenak ziren erregistratu gabeko hildakoenak. Guztira hilerri osoan gerra horren ondorioz hil ziren 76 pertsonen gorpuzkiak aurkitu dituzte, gaur aurkeztu dituztenak aurkikuntzak tarteko Bilboko udaletxean. Gorpuzkekin batera munizioa, txamponak, botak eta txapak aurkitu dituzte besteak beste. Aurkitutako frogetatik, elaren eta ugeteren eta anarkisten bataioietan parte hartu zuten gudari eta milizianoak direla uste dute. Bertan izan da Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburua eta Bilboren defentsan hildakoen senidei Gogora Institutura informazioa ematera hurbildu daitezela eskatu die. Beharrezko kasuetan DNA lagin bat ere utzi ahalko baitute. Ekonomia alorreko gaietan berriz, bi digituko inflazioa hitz egiten ari zen azken asteetan, ikusita erregaiaren salneurriak inoizko garestienak direla eta egoera geopolitikoari garraiolarien greba ere gehitu zaiola. Bada aurreikuspen ezkorrenak egi bihurtu dira, Estatistika Institutuak Espainiarako eman duen inflazioari buruzko datu aurreratuan, 9,9% izan da martxoko KPIa urte arteko tasan. Ez da bi digitura iritsi, baina kontsolamendu txikia da, aintzat hartzen bada, inoizko handiena dela, azken 35 urteetan. Espainiako Ekonomia Ministerioak azaldu du inflazioaren igoera horren zatirik handiena, Ukrainako gerrari egotzi behar zaiola, hain zuzen, igoeraren 73%, Errusiaren inbasioaren ondorioek eragin dute Madrilen arabera. Energian eta janari ez prestatuetan pilatu dira igoera handienak. Ministerioak dio, garestitzari aurre egiteko Espainiako gobernuak onartu berri duen plan nazionalak berehala jaitxiaraziko duela, ia 10% inflazio historiko hori eta kopuru moderatuetara itzuliko dela. Eufemismo horretan zenbateko inflazioa sartzen den jakitea falta da, nekez jaitsiko baita, KPIa 7%tik behera hilabete bakarrean. Hain zuzen ere, Espainiako ministroen kontseiluak 16.000 milioi euroko partida onartu du Ukrainako gerrak izango duen eragin ekonomikoari aurre egiteko laguntza publikoak jasotzen dituzten enpresetan kaleratzeak debekatuko dituela iragarri du, eta erregai litroari 20 zentimoko obaria emango diola era berean aprilaren 1 aurrera, 4 hilabetetan zehar erregaiaren prezioa 15 eta 18 zentimo artean apalduko da Frantziar estatuko gasolindegietan. Ukrainako gerra berrekin zenetik, geroztik,
Erregaiaren prezioak handitze handia ezagutu du azken asteetan, bada herritarrak kezkarazten dituen egoera horren aurrean Frantziar gobernuak iragarri du litroan 15 eta 18 zentimoko apaltzea izango dela ostiraletik aurrera datozen 4 hilabeteetarako, edo bestela esan da 60 litroko 9 euro aurreztuko ditu erabiltzaileak. Bere aldetik, Pedro Sánchez Espainiar presidenteak astelehenean aurkeztu du larrialdi ekonomikorako plana, zeinean gasolina guneetan erregaiak 20 zentimo gutxiago balioko duen apirilaren batetik ekainaren 30 bitarte, herritarrek eta profesionalek izango duten bonu bati esker. Bada Espainiar estatuko gobernuburua aipatuta Pedro Sánchez presidenteak agerraldia egin du diputatuen kongresuan, berak eskatuta Espainiak Europako azken kontseiluaren energia politikaren orientazioan duen zeregina aldarrikatzeko eta Espainiak Mendebaldeko Sahararen autonomia estatusa negoziatzaren alde duen jarrera aldarrikatzeko, nazio batuen babespean eta inplikatutako aldeen adostasunarekin. Iñigo Aduriz Gaztererekin konexio egin dugu agerraldia eta gero, eta halaxe aritu da uneko kongresuko giroa zentzun dezagun. Bueno, esan dezakegu pixka bat aspergarria, ez? Izan dela beste taldeek esan duten moduz, ez? Bueno, hemengo giroa behintzat nik uste beste sesio batzuetan baino lasaiagoa dela. Batez ere gobernuaren bazkideek bueno, nahiko akordio giro ona azaldu dutelako behintzat krisiari aurre egiteko neurri horien inguruan, eta egia da Sánchezek jasan dituen kolpe gehienak izan direla Sahararen inguruan izandako posizio aldaketa horregatik, ez? Bai Unidas Podemosek eta baita beste alderdiek ere, baita ere oposizioko alderdiak eta eskubiko alderdiek ere bueno, oldartu dira, ez? Pedro Sánchezen posizio honen aurka. Frantses estatura begira berriz martxan da presidentetzarako hauteskunde kanpaina, inkestek duela 4 urtetako antzeko lehia aurre ikusten dute Macron eta Le Penen artekoa. Halere uneko presidentea da nagusi boto asmoari buruzko galdeketa nagusietan, gainera bi hautagaien diskurtsoak geroz eta gertuago daudela esan daiteke, eta Eguzki Urteaga Euskal Herriko Unibertsitateko soziologoa izan dugu gaur magazinean, eta halaxe aritu da kanpainaz. Azken bolaran, Ukrainiako gerra hasi zenetik, horrek aukera eman dio bere lidertza agerian uzteko, bai Frantziako presidente gisa, baina baita Europar Batasuneko kontseiluko buru gisa, eta interlokuzio bat ere ireki du eta mantendu du Putinekin, eta horrek eman dio estatu gizon figura hori, ez? Eta horren ondorioz, sondeotan ikusi da 30%ko langa ere gainditu egin duela, naiz eta azken egunetan proportzioiek zertxo bat jaitsi diren, eta azken sondeoak 27, 28 ematen diote. Horrek edozein kasutan agerian uzten duena da, base elektoral oso sendoa daukala, eta gatazkak egon arren, edota gerra situazio bat izan arren, hala eta guztiz ere base elektoral sendoa duela. Zalantza gehiago dago, jakiterako orduan, nor izango den Macronekin batera bigarren itzulirako sailkatuko den hautagaia. Azken sondeoek badirudi Marine Le Pen kokatzen dutela bigarren posizio horretan, 18 eta 20aren artean, baina ikusteke dago oraindikan 2 aste geratzen dira, Mélenchon 3. kandidatua da eta sondeoek 14-15 ematen diote, falta zaizkio oraindikan 4-5 puntu, baina ikusi beharko da batez ere parte hartzea zer nolako izango den, zeren horrek baldintzatu ditzazke bereziki Le Penen emaitza. Erreburuekin bukatzeko berriz, Ukrainatik datozen azken berri iso, Errusiak esan du Kieveko jarduera militarrak murriztuko dituela, izan ere Ukraina presta NATOn edota beste edozein aliantza militarretan esartzeko segurtasun bermen truke bada. Ordean, Krimearen eta Donbaseko errepubliken estatusak 15 urteko epean negoziatu beharko dituzte. Errusiako eta Ukrainako ordezkaritzek atzo Turkian aurrez aurre egindako bilera eraikitzailea amaitu bezain laster heldu ziren bi aldeen
adierazpen esanguratsuak. Errusiak Kieven eta Txerniben jarduera militarrak murriztuko ditu, elkarrekiko konfiantza areagotzeko eta negoziazioekin jarraitzeko. Bileran, bi aldeei bere halako su-etena eskatu zien Erdogan Turkiako presidenteak. Ukrainako ordezkaritzako buruak berriz berretsi zuen Ukraina prest dagoela NATO Ipar Atlantikoko itunaren erakundean sartzari uko egiteko, trukean 10 bat estatuk akordio lotesle bat sinatzen badute, Ukraina erasoetatik babesteko. Herrialde bermatzaileak Nazio Batuen Segurtasun Kontseilukoak izatea gustatuko litzaieke. Erresuma Batua, Txina, Errusia, Ameriketako Estatu Batuak eta Frantzia, baita Turkia, Alemania, Kanada, Polonia eta Israel ere zerrendatu zituenez. Lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea, bihar da asteko 22. korrika Amurriotik dena prest dute antolatzaileek eta modu honetan ekingo zaio arratsaldeko 4:00 Amurriotik bertatik ikus dezagun. Ostegunean abiatuko da 22. korrika Amurriotik eta apirilaren 10 bitartean Euskal Herria zeharkatu eta Donostian amaituko da. Hasierako eguneko aurkezpena egin zuten astelenean Gasteizen San Miguel Elizako balkoian, aurreko korrika amaitu zen toki berean. AEKaren eta korrikaren arduradunak, Amurrioko udaleko ordezkariak eta hasiera eguneko zenbait protagonista izan dira bertan osteguneko jaiaren nondik norakoak azaltzen. AEKak korrikaren ostean ere lanean jarraituko dutela azpimarratu du. Iñakik esan duen bezala, 10 egun horiek pasatuta ere, jarraituko dugu eskolak ematen, jende euskaldutzen, praktikari kasuak bultzatzen, beste ekimen batzuk ere egiten. Egun osoko jaia prestatu dute Amurrioko eta Aiaraldeko herritarrek 22. korrikari hasiera emateko. Txupinazoak eta kale animazioak girotuko dute Amurrio eta goizean hainbat ekimenek alaituko dute eguna eguerdiaren aurretik. Plazan izango da hasiera ekitaldia 4:00 aurrera kaitina jende gidatuta eta neomak taldearen parte hartzearekin. Ondoren, mezua lekuko barruan sartuta, lehen kilometro Amurrioko AEK Euskaltegiko 6 irakasleek egingo dute. Horren harira, korrikako antolakuntzatik Amurrioko euskaltegien lana azpimarratu dute. Herrian ere, ibilbide oparo egin du eta egiten ari da Amurrioko AEKak. Ostegunean, euskaltegiaren lan horretan jarriko dugu azpimarra. Bada gurean ere Hamaika telebistan prest gara 22. korrikari heltzeko izan ere asteon Hamaikak hitzarmena berritu du korrika eta AEKarekin euskarari bultzada emateko bi ekimena garmentzen dira akordio horren baitan, jarraian azalduko dizkizu egunak. Gainera datozen egunetan zuzeneko seinaleaz gain orduz ordu gurean gaur korrika albistegiak eskainiko ditugu, boletinak goizeko 8:00 hasiko ditugu, gaueko 10:00 artean. Gainera korrikaren kilometro guztiak ikusi eta deskargatu ahal izango dira, korrika 22.hamaika.eus atarean aurkitu nahi duzuen kilometroa, ikusi, deskargatu eta partekatu inguruan. Korrika badator, eta azken urteetan bezala gurekin jarritzeko aukera izango duzu. Zauden tokian zaudela, 24 orduz etengabe. Martxoaren 31an Amurrion izango gara saio berezian. Baita bukaeran ere, apirilaren 10ean Donostian. Zuzeneko seinaleaz gain, orduz ordu korrika albistegiak eskainiko dizkizue Hamaikak. Bidali bereziekin konexioak, korrikaren azken orduak eta aipatu beharreko guztiak. Iluntzean, korrika kilometroz kilometro saio berezia egunak utzitako onenarekin. Eta nola ez? Korrika kantuz kantu atal berezia. Korrikako kantuen errepasoa protagonistekin batera. Eta ez ahaztu, korrika 22.hamaika.eus webgune berezian duzuela guztia. 24 orduko zuzenekoa eta kilometroak banan ikusi, deskargatu eta nahi duzuenari bidaltzeko. Aurten ere, korrika Hamaikan. Hamaika. Euskaraz, gertutik,
eta konfiantzaz. Horrez gain, korrika kantuz kantu elkarrizketa bereziak aurki ditzakezue dagoeneko gure webgunean. Korrikak izan dituen kantuen inguruko elkarrizketak egin dituko Otamendi lankideak, abestietako protagonistein programazio berezian ere izango dituzue ikusgai gainera. Bejon deigula Berriro egin korrika zurekin Korrika, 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 korrika Euskal Herria korrika dirula udozei Gure ritmoran Korrika, korrika Gure ritmoran Korrika, bi korrika, milaka korrikari Euskal Herri guztietan deno bai euskarari Bat korrika, bi korrika, milaka korrikari Euskal Herri guztietan deno bai euskarari Eta etxeko kontuekin jarraituz, Artaxoa, Larraga eta Andeloz aldera bidaiatuko dugu gaur Nafarroa saioaren eskutik arratsaldeko 8 eta horretan edota 10 izango duzue saio osoa ikusteko unea telebistan eta onatx gainera aurrerapena. Ongi etorriak Andeloseko erromatar hirira. Dakizuenez bezala, erromatarra Europan izan dugun imperiorik zabalena izan zen. Eta noski orain dela 2100 urte inguru erromatarrak Euskal Herrira iritsi ziren ere bai. Artaxoako zerkoan? Bai, nola muraia bat, hau egin zen herrialdean, 10. mendean eta hori, eta hori da, nola muraia bat militarra, eta hemen gainera dago estrategikoki jarrita, dagoelako hemen herriaren goialdean, eta hemen daukazu panorama guztia. Behintzat nik ikusten diot simbolismo berezia plazari. Euskararen inguruan egin ditugun ekintzak urtetan zehar, askotan hemen antolatu ditugulako, eta gero udal mailan euskararloan eman diren aurrera pausuak edo, hori, plaza honetan udala den eraikin horretan eman direlako. Gutun Zuria Bilbao Letren nazioarteko jaialdiaren edizio berri bat ospatzen ari da. Azkuna zentroan astelehenetik apirilaren bira bitartean berrikuntza bezala BBK Gutun Zuria Bilbao ohorezko saria banatu dute aurten eta banaketa horretan izan da hain zuzen ere 11ko lantaldea ikus dezagun. Azkuna zentroa Gutun Zuria Bilbao Letren nazioarteko jaialdiaren edizio berri bat ospatzen ari da astelehenetik apirilaren bira bitartean. Aurtengo berrikuntza bezala, BBK Gutun Zuria Bilbao ohorezko saria izan da, BBKak eta Azkuna zentroak sortua. Jaialdiak euskal eta nazioarteko literaturako funtsezko eragileen sorkuntza lana aintzatesteko helburua izango du urtero. Lehenengo edizio honetan, Miren Agurmeabe eta Teodor Kalifatidesek jaso dute saria ohorezko makila moduan, euskal eta nazioarteko literaturari egindako ekarpena nabarmentzeko. Gorka Martínez BBKko zuzendari nagusia eta Juan Maria Aburto Bilboko alkatea arduratu dira saria banatzeaz. Justizia eta aginpidea adierazten dituen makila hau, neure izenean etorri arren,
egurrean idazkune hau grabatuta balu bezala hartu nahi nuke. Euren arkatza makila bihurtu duten atzoko eta gaurko euskal emakume idazleei. No solo un honor, es demasiado más. Para mí es la prueba que mi pueblo, como esa ciudad, permanecemos y permaneceremos. El garante de esto son nuestras culturas, las culturas infinitamente ricas, que en cierto modo son el sentido de la vida. Gutun Zuria Bilbao jaialdiak martxoaren 28tik apirilaren 2 arte etengabe itzultzen ari den munduari begiratuko dio munduan egoteko eta hura aldatzeko modu gisa. Jaialdiak 30 proposamen baino gehiago programatuko ditu hitzaren inguruko eztabaidak eta gogoetak zabaltzeko. Tartean, larunbatean, Etxepare Institutuarekin batera itzultzaile berriak proiektua aurkezteko ekitaldia antolatu dute. Oso pozik gaude aurtengo jaialdiarekin, itzulpenari buruzko jaialdi bat ospatuko dugu. Aste osoan egongo gara solasaldiekin eta partaidei ongietorria ematen, eta espero dugu Bilboko jendea eta Euskal Herriko jendea eta nazioarteko jendea baita ere etortzea gure jaialdira. Bestaldetik Euskal Eskola Publikoaren 29. jaia aurkeztu dute gaur Gasteizen Arte Ederren Museoan ekainaren 5ean izango da Bastidan Arabako Errioxako ikastetxe publiko guztien ordezkaritzarekin. Aurkezpenean pozik agertu da Lourdes Imaz Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzailea eta gogoratu du jaiaren helburua eskola publikoa aldarrikatzea dela jai giro batean. Euskal Eskola Publikoaren jaiaren helburua beti izan da eskola publiko aldarrikatzea jai giro batean. Aldarrikatzea eskola publikoa izan behar dela Euskal Hezkuntza Sistemaren ardatza jai espiritu batekin. Ez hori izan da pixkat helburua. Eta, oraingo honetan, hirugarrenekoz behintzat, uste dut oraingoan asmatu dugula, eta ekainaren 5ean eskola publikoaren jaia egingo dugu Bastidan. Eta pozik gaudez, 3 urte daramatzagu helburu honekin. Argi geneukan nahi genuela ohiko formatuan egitea jaia, eta horrek itxarotea eskatzen zuen, eta badirudi oraingoan egingo dugula. Gaiz aldatuta berriz, Anwar filmaz aritzeko konexioa egin dugu eguerdi honetan Alex Txikon protagonistarekin larunbatean aprilaren 2an estreinatuko da, eta iaz Nepaleko Manaslu mendira abiatu zuen espedizioa du ardatz handik eratorritako egitasmoaren bidez, Sierra Leona eta Pakistan arteko lotura eraiki du eguzki energiarekin, eskualde txiroak lagundu zalaxe azaldu digu Txikonek. Proiektua sortatu zen duela 3 urte, daramatzagu lanean Eki Fundazioako akaz batera. Fundazioa 2010 urtean, 2017 urtean, dana hasi zen, eta normalean 95% baino gehiago lan egiten dute Afrikan, instalazio fotovoltaikoak montatuz, eta gure kasuan hasi ginen beraiekin elkarlanean, Asia partean, batipat Nepal eta Pakistanen, eta esan genuen, guk espedizioetan erabiltzen ditugun instalazio horiek, zergaitik ez montatu behar izan hori dekien herri edo paraje galduatan, horra inor edo gutxi batzuek baten diren toki horietara, eta holaz sortu zan dana, egia aitortu behar dutzut, ez dela erreza izan, dokumental hau dago rodatua, grabatua edo koiztua dago, igaz hasi ginen Nepal, guztiz utzik zegoen Nepalean, bertan konfinamentu bat pasa behar izaken duen, Sierra Leonara 8 lagunetako talde bat joan ginen, eta neu bakarrik bultatu nintzen garaiz, gainoteko guztiak koronavirusa jota delitu. This is Everest, the highest mountain in the world. This is all glacier, all is ice. This is almost 2 months ago. This is me, you see how many clothes we have. The world is so beautiful. Living in the slums has fear. You're afraid of what you're more afraid. Me está impactando más que montañas y lugares que hemos estado por ahí en sitios recónditos. Las caras, los gestos,
Es increíble. La vida de los niños de la calle y las niñas de la calle es durísima. Yo siempre digo, sobre todo las niñas que viven en prostitución, la más pequeña, 9 años, hasta 17 años. ¿9 años empiezan? 9 años, 9 años. Ahora con las fotovoltaicas puede uno generar su propia electricidad y no tener que depender de unas infraestructuras que aquí nunca van a llegar. ¿Ya veis la escuela? Qué bonita está, ¿eh? Está bonita, bonita, bonita. Están ahí. And now we are in the moment that we will switch on the lights in the school. ¡Wow! Con ilusión, con ganas de tener la instalación montada. No por el sufrimiento que nos espera, sino por tenerlo ya todo hecho y que la gente lo vea también, ¿no? We were praying for solar, so it's a miracle, really. Bestetik jarraian Oian Eder Euskararen etxeak udaberrirako prestatu duen egitaraua azalduko digu Nerea Garzia lankideak. Jarraian ohiko zikloen jarraipena ere barnebiltzen du programak egin leku edota begi belarri tartean. Oian Eder Euskararen etxeak udaberriko egitaraua aurkeztu du. Ikasturtea amaitu arte, ohikoak diren zikloen jarraipena eskainiko da. Filmazpi, egin leku, begi belarri eta zazkinazki besteak beste. Gainera, 22. korrikaren etorrerari lotuta, korrika kulturalean, aldarri bat bertsoz ikuskizuna eskainiko da hilabeteko lehen igandean. Bertsolaritzaren, antzerkiaren, musikaren eta poesiaren arteko mugak lausotzen dituen obra hain zuzen ere. Nabarmentzekoak, badatorrela korrika, eta horrekin ikuskizun bat antolatuko dugu. Gero ume eta familientzako sormen tailer batzuk antolatu ditugu, dona katona ekimenaren barruan. Gero maiatzean daukagu lan jarduera gehien, poetak maiatzean jaialdiarekin kolaboratuko dugu urtero bezala, oraingoan bere 10. urteurrenean eta 2 ekitaldi poetiko izango ditugu Oian Ederren, eta sastraka erakusketa hurbilduko da Oian Ederreraino. Ia, 3 hilabetekoa amaitzeko, urtero egin ohi dugun Kortxeak eta Krispetak jaialdia, musika eta sinema uztartzen duena, hori izango dugu udaberria amaitzeko. Aldi berean, familientzako sormen lantegiak antolatu dituzte. Apirileko, maiatzeko eta ekaineko 3 ostiraletan izango dira eta ordu eta erdiko iraupena izango dute. 3 lantegiak doakoak dira eta astero adin desberdinetara bideratutako ekintzak gauzatuko dituzte. Zugarramurditik Elizondora Ernai Gazte antolakundeak antolatuta egingo den gazte martxak badu soinu banda poesia bat du izena. Gaur zabaldu dute Ibilbedi taldeak eta Lil Buruleunek egindako abestia eta haren bideoklipa 500 eta aztutik lelopean egingo da aurtengo gazte martxa. Eta ez da kasualitatea baztanen kokatu izana Ernairen hitzetan, Amaiurko gazteloaren setioaren 500. urteurnari keinua eginez, zutik dagoen herria eta zutik dagoen gazteria badela aldarrikatuko dut. Hala albistegiaren bukaerara iritsita poesia bat kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte.